Bueno, konta iguzu, baitare, akelarren egon zinan, ez da? Ese pelikula erra, ez da? Bai. Zeintzukin ibili zinan bertan, nondik noa ibili zinan, hau gainea intzen duten nahiko mendilan grabatu eta nahiko... Euskal Herritxik dana, Euskal Herritxik hemendik. Eta ze oroitzapen dazkazu? Ba oso onak, ze azkenean izan zen nire lehenengo proiektua, eta nire lehenengo kastina izan zen bebai. Orduan, ba, posposik... Eta nola izan zen adibidez kastin hori, nola tan urratz hori nola eman zen duen? Ba, nire guan ikasten dantzertin, uste dut, ez dakit, 2. mailan edo lan, eta ikusinean, ba, nesken bilan zerela, abestu dantzan eta aktoria zienak. Eta esan zen, haun da deneria. Eta esan zen, bueno, nik uste dut hauneria gala. Orduan, bialdu neban argazki bat, eta hortik deitzu zosten Txabek eta Florrek kastina itxeko, eta lau kastin pasauneban, lau fase. Zenba jende zeon? 800 neska. 800 neska, Jope. Bai. Ze hori, ez da? 800-etik aurrena gelditu. Egiz esan da, bai. Eta kastina nola izan zian urratzoiek, kontatu pixkat? Ba, bueno, luziak izan zian, ze azkenian, fase batetik bestera, ez dakit, bakoitza, hilabete bat edo pasatzen zan orduan, nik azkenian, botaneban nire argazki bat, eta 2 hilabetera deitzu sosten, eta pentsauneban, ez hostela hartu eta listo. Baina gauzi aurrera junzan, bai. Eta azkenengo kastina nola izan zen, adibidez, zenbat zenueten ja final hortan, esate bateako? Ba, azkenengo kastinan, Amaia eta Garazin ikusteot barruan zerelaia, eta azkenengo kastina izan zen ikusteko ea ze moduz kuadratzen ginen hirurak. Vale. Eta gogoratzen dut, inginu alabestu, gero nik nire kabuz dantzain, osea individualki, eta erekin batera, hori improvisazio batzuk segisa da zuzendari xe, improvisazioa pila gustatzen jakola. Bai, Bai. Eta zuri ondotote zaizkizu, edo kostatzen zaizu gehiago, ze ikusten duzu? Nik uste baietz, ondo. Pasaune ban fazia behintzen, baina... Ezin hobe orduan, ezin hobe. Bai.